Egunon, Eutsi Dantzari programaren barruan onanator proposamen batekin. Proposamen kurioso samar kontuan izanik ze garaitan bizi garen, eta nire proposamen honetan eskaintzen dizuela modu bat, soka dantza bat egiteko. Soka dantzan edo dantza lotuan berez mazurka bada, egun alargunen dantza. Beraz, ikas ditzagun urratsak, guzti hau pasten delarik mazurka gozo bat dantzatu ahal izateko. Dantzatu behar dugun, dantza esan duan moduan, egun alargunen dantza deitzen da, musika da Thierry Biscarrirena, aspaldiko lagunak, berak eskatu zidan zerbait egiteko horren inguruan, eta Bermeoko Ispaster Lekeitioko lagunekin egun eder bat, eman genuen bideo bat grabatu genuen, eta gaur egun Bermeon egiten dute, bai, soka dantza. Soka dantza esan duan moduan da mazurka bat, eta mazurka hiru denbora dauka, 3 puntu ditu ere bai. Orduan, lehen kontua entzungo dugu musika. Mazurka honek 2 esaldi ditu. Eta mazurka gehienak moduan, esaldi horiek 4 konpasetan egituratzen dira. Ez kezkatu. Atzemango dugu oraintxe bertan. Bermioko plazaren beltza, jusaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soñeko beltzaren beltza, dantzari alargu beltza, maitasun beltzaren beltza. Beraz, 2 esaldi direnez, 2 gauza ezberdin egingo ditugu. Lehenengo esaldian egingo dugu. Ta, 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 ta. Eta bigarrenean, ta, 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 ta. Mazurkaren ezaugarri koreografiko nagusiena eta ohiko bat izango litzateke 2 konpas nahasten direla. Alde batetik, hanka edo zein hankarekin hasi eta hasiko gineke mazurka konpasa egiten. Hau da, di, da, da. Gero, aldatzeko karga bestaldera egingo genuke aldatu konpas bat. Hau da, di, da, di. Horri jarraitu zainoke adibidez beste mazurka konpas bat. Da, di, di. Eta berriz aldatzeko konpas bat. Da, di, da. Beste balizko egitura bat, eta kasu honetan erabiltzen duguna ere bai, izango litzateke kontutan izanik beti 4 konpas direla, egingo genukera adibidez, di, da, da, di, da, da, 3. aldatu, eta gero, da, di, di. Berez, lehenengo egitura 2 aldiz errepikatuz eta bigarrena 2 aldiz errepikatuz horrela geratuko litzateke. Bermioko plazaren beltza, jusaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soñeko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itsasoko marmarixia bare, barkamendia zarien, azalzutia esku, epelegia, senaragia, seneragia, ia, dantzaren murmurixia, itxaso berrien dia, elkartasun, marko dantza
dantza eusenti, argien dantza sare, moderen dantza, andreen dantza, suaren dantza, sortuko direnen dantza, minaren pozaren dantza, bizitza beraren dantza, la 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 Eta honekin amaitzen dugu egun alargunen dantzaren inguruko saioa. Eutsi dantzari eta jotalari zar horrek egiten zuen moduan, berak dantzatu nahi zuenean eta bakarri zegoenean egiten zuena zen eguzkia atzean utzi eta beritzalearekin dantzatu. Horrela egin behar badugu ederki, baina lasai, hemendik aste gutxitara, egongo gara dantzatzen melodia eder hau, bai soka dantza moduan bermeon egiten duten bezala, edo bestela, mazuka goxo bat elkarrekin ongi helduta. Hurrengo arte.